Bueno, ba, aurkezpen labur bat. Jon Maia, hau ere, gehienok ezagutuko duzue. Bertsolaria eta ba, gidoilaria, bidailaria. Gero esan aldugu baitare, ba, euskara eskolan ikasia, hau da, etxian, ba, bueno, kasu honetan beste Jonek ez bezala, ba, euskara hartu ez zuena. Eta bere hitzaldiaren izenburua, ikuste duzuen bezala, lau oinak euskararen lurrean. Orduan, beste gabe. Bueno, arratsaldeon. Jonen ondoren hitz egitean sentitzera final batian egainaren ondoren atera bertzeranian bezala, ezta? Dios. Ni nola mejoratzen dut hau, ezta? Ez naiz ni gainera batere teorikoa. Baina nire ondorioak eta konklusioak ateratzen ditut. Ikusten dudanetik eta kasu honetan ba nire bizitzatik, ezta? Nik uste dut hemen planteatzen ari garen hau dena nire bizitzaren gaia dela. Ni erdaldun famili batean jaioa naiz, etorkin famili bat, eta orain hemen ari naiz, zuei, ba, bertsolari bezala hitz egiten, ez da? Nire bertso ibilbidean iritsi zen momentu bat, 25 urtekin edo, ba, ordura arteko nire uste komplejo identitario eta kontraesan lotxak, esango nuke nik, batez ere lotxak eta bildurrak, ba, usatu nituena. 25 urtekin, 1987ko Euskal Herriko txapelketa nagusiko finalaren atarian, entrenatzen ari nintzela, irakurri nuen poema bat. Hor nahi dugu entrenatu eta urte guztian irakurtzen ez deguna, ba, hiru hilabetetan irakurri nahi hortan, Bertolt Brechtzen liburu bat baneukan hemen, Gasteizen, Santiago kalean, Avenida Santiagon bizi ginen, Igorre Elortzatani. Eta neukan etxeko pareta denak poemaz enpapelatuta, Zukaldea, komuna, etengabe nahi nuen egon irakurtzen. Universo horretan. Ta poema horrek, Bertolt Brechtzen poema horrek esate zuen gutxi gora bera. Bere herria, bere lurra, bere familia, bere iraganeko paisaje hori dena, maite duen guztia, bere gogoaren kontra utzi behar duen persona, ez da soilik emigrantea. Desterratu bat da. Bere gogoaren kontra bortxaz, hori dena ustera behartua egon delako, eta horregaitik joan delako, ez da? Ez dalako autu libre bat izan. Orduan, poema horri esker, abegira kasu honetan literatura niretzat izan zen palanka bat, nire barrua iraultzeko, poema bat, hasi nintzen galdetzen lehenengo aldiz nire buruari ordura arte inoiz egin izan ez nizkion galdera asko. Zerraitik utzi zuten bere lurra nire gurasoek, edo nire abuelak eta nire abuelok. Zergaitik? Zergaitik estremeina batek eta zamorano batek, zergaitik matrikulatzen dute bere lehenengo semea ikastola batean, 1976. Euskaldun askok ez zituztenean oraindik bere seme alabak ikastoletan matrikulatzen, beldurrez, abentura bazelako, ikastolak ez zirelako orain direnak, ez zirelako prestigioa zuten ezer, baizik eta autu arriskutsu bat, ez da? Zer gaitik? Inoiz ez nuen pentsatu gauza horietaz. Inoiz ez nuen ez pentsatu gauza horietaz, ba, 25 urtera arte nire bizitza osoa pasa izan dut, lotxatuta,
nire abizen erdaldunengatik. Jon Maia, ba nahiko disimulatua da. Garai hartan botatzen zuten labeja mailaren txistetxoak alde batera utzita, ba meseda handia egite zidan Maia. Euskara zirudien, euskalduna zirudien, eta nik hori nahi nuen, ez da. Baina horren atzean zegoen Soria, eta hurrengoa Herrero, eta laugarrena Valderrama, ez da. Eta Valderrama ez dut esan, ba, ez dut aitortu, soberandura arte, ez da. Lotzagatik. 18 urtekin, Xenpelar saria irabazi nuen bertsolari gazten txapelketa bat, Errenterin, eta nire gurasoak etorri ziren finalura entzutera. Eta txapeleira hasi nuenean ikusi nituen gurasoak hurbiltzen. Eta ni txapela jantzita eta beste bersolari guztiak inguruan, epaimaikoak inguruan, ikusten nituen hurbiltzen, zertara datoz hauek. Beste alde batera pasatzen nintzen, aruntzazeto zen, ni beste aldera, ze lotxa ematezidan, denek ikustea gazteleraz egin behar nulan eramakin. Beste bertsolariek ikustea hori, ez da? Ikustea erdalduna zirela, ez da? Ze lotxa ematezidan, ze puf, anjun ziran Zumaiara, ni zorion du gabe. Orain dela urte gutxi bota ditaitak aurpegira, ez da? Ze barruan zeukan arantza hori, ez da, zen min egin nien egun hartan, ez da? Horako gauza itxusiak eta itxusiagoak ere egitera iritsi naiz, nire identitate komplejo hoiengatik. Bueno, urte hartan hasi nintzen suplente bezala, txapelketa hartan, eta ba, finaleraino iritsi nintzen Belodromora. Eta poema horri esker eman nion buelta, nire ordura arteko kontraesan eta lotxa eta pedigri faltaren, Eusko Label faltaren lotxa guzti horri. Eta pentsatu nuen, bueno, euskararen templu nagusienetako batean egongo naiz. Zin nuen sinistu, ez da? Umetatik Salvador, etxaun klasiko denak, etxaun Xenpelar, Bilintz, Otaño, Txirrita, Peio Errota, hoien bersoak, abenturak, nola gustatzen zitzaizkidan, nola irakurtzen nituenik hoiek 12 urtekin, 11 urtekin, 13 urtekin, gero Amuriza eta holako izena handia niretzat, lilura bat ezela zan hori dana, ez da? Eta orain ni egongo nintzela hor, ez da? Ezin nuen sinistu. Ez nuen inoiz pentsatuko, iritsiko nintzanik horra. Orduan, pentsatu nun, egun hori zela, egunik egokiena armariotik ertetzeko, ez da. Inoiz esan ez nuena, eta bizitza osoan lotxez tapatuta izan nuen ura estalia, ba, egun hartan, Belodromoan eta telebistako kamaren aurrean ba esan duen, ez da. Nola ama Extremaduratik eta aita Zamoratik etorri ziren da abuela eta abuelo haien aurretik. Eta dene kantatu zutela nere ahotik, ez da? Beraiek herri hontan integratu zirelako, nintzela ni euskaldun eta horregaitik, euskalduna nintzelako, ari nintzela bersotan, eta beraz denek osatze zuten ni nintzenaren mosaiko hori, ez da? Egun hortan kantatzen ari zena, soka luze baten, azkena, soka muturra zen, ez da, ni. Orduan hori esan nahi dut, bueno, esan nahi detelako, gustatze zaite esatea, kasetaririk egongo balitz bat titular polita izaten delako, Albaceten hasi eta Belodromoa hartan bukatzen den soka bat izan dela nire bizitza, ez da. Nire bizitzaren zikloa, Albacete esaten dut, nire abuelo Albacetekoa zelako. Nola iristen naiz ni plaza hortan kantatzera, ez da? Nola iristen naiz ni euskeraz bizitzera, euskeraz kantatzera?
ba, atzera begirako hortan, poema horren retrovisoretik, atzera begiratuz, bidean atzera, ikusten dut nere abuelo ura Albaceten, miseria gorrian, mendialdeko herri txiki batean, nekazari herri bat, jornaleroak, txerri zaintzaileak, hauntz zaintzaileak, eta olako lanetan, analfabetoak, nola listatzen den bando republikanoan, Frankoren altxamenduaren aurrean, ez dakit nik ark jakingote zuen komunismoa zer zen izena eman zuenean, baina bai miserian bizi zela ez da, orduan. Altxazen, bando republikanoarekin, eta frente horretan iritsi zen Extremadurara, han ezagutu zuen nire abuela, gerra ondoren atxilotua izan zen, eta urte batzu pasazituen kartzelean, bueltatu zen Extremadurara, eta seinalatuta, mehatxatuta, inguruan jende asko fusilatzera eramate zutena, etorkizun garbirik ikusten ez zuen jende ura, eta jakin zuen, ba bere lenguzuren bat nola han urrutian, hor baskongadetan, industria eta ba, nola zegoen, han behan ez zegoena, eta, bueno, joan zela, eta bera ere igual, joan gozela ara gorantza, alanera, ez da, bizitza berri baten bila. Horrela etorri zen, eta gero nire familia ekarri zuen, nire ama lau urterekin, eta beste lau anai arreba. Etorri zen, eta nik uste dut ekarri zituela bere baloreak. Ez zuten ekarri bakarri lau maleta zistrin, ez gehiago. Ekarri zituzten bere baloreak, eta hemen iritsi ziren Gernika batera, ez da? Gernika kultural batera. Uste dut oraindik berreraiki gabe daukagun Gernika batean bizi garela. Ze frankismoak eta frankok ez zituzten bakarrik etxea bombardatu, ez da? Deno dakigu hizkuntza bat zapaldu zutela, persegitu zutela, deno dakigu horren zapalkuntzaren ondorioen berri, memoria historikoa hitz egiten dugunean, oso zaila da kontabilizatzea zenbat milaka lagunek utzi zioten euskera hitz egiteari. Oso zaila da kontabilizatzea zenbat lagun lotxatu ziren euskaldun izateaz, horrek sortu euskara galdu zuen prestigioagatik, edo zenbat liburu gutxiago irakurtzen diren gaur egun euskeraz Gernika kultural horrengatik, zenbat disko gutxiago saltzen diren orain, ze txikizio egin zen 40 urte hoietan kulturala, eta horren ondoriotan oraindik nola bizi garen. Herri bezala zapaldu gintuzten, baina ez digute uzten herri bezala berrera ikitzen, ez da? Oraindik Gernika horretan bizi garela, neurri batean iruditze zait. Hori bide batez esan da, marko horretan, ez da? Historiari atzera begirada bat eginez. Uste dut, nire familiak ekarri zituela balore batzuk, balore hoiei esker hemen ere, han zapalduak ziren bezalaxe, ba hemengo zapalduetan aurkitu zuten bere lagun urkoa, ez da, esan daiteke, eta balore berdina konpartitzen zituen jendea, zapaldutako hizkuntza horretan, bizitzen jendea, zapaldutako kultura horretan, eta hortik uste dut, balore transmisio horri esker, abuelotik, nire amara, nire izeko osabak, horri esker, bai nire amak, bai nire izeba osabek, ba, beraien seme alabek, balore horietatik, ba, bertako zapaldu haien hizkuntzara sartu gintuzten, ez da? 1976an,
esaterako ikastolan matrikulatu nindutenean. Uste dut garai hartan kontzientzia politikotik atxikitzen zitzaiola jende asko euskerari. Uste dut hori gaur egun ez dala ja bide nagusietako bat, ba, garai batean izan zen bezala ez da. Bide hori nahiko desagertua ikusten dut. Eta Jonek esaten zuen iluntasun estrategiko momentu horren parte ere bada ez da. Lehen izan ziren bide nagusi batzuk gaur egun ez dira garbi ikusten, ez daude lehen bezala ez da. Nik uste dut bat hori dela. Etorkinen kasu hoietan nik uste dut jende asko hizkuntzara iritsi dela kontzientzia politikotik, hala iruditzen zait. Jende asko iritsi den bezala ezkerretik abertzalera, abertzale izatera, ez da? Batez ere etorkinen, etorkinaien kasuan, ez da? Juanito Dorronsoro, Zumaiako bertso eskola sortu zuen, orain dela 35 bat urte izango dira igual, ba, lehenengo tarikoa, ba, Jonen eta bertso eskolarekin batera, Lenitz Gatzaga Baiarako bertso eskolarekin batera, eta Juanito Dorronsorok esate zidan, ikastolak sortu zirenean, uste genuen honekin salbatuko diagu euskera. Horrela pentsatzen genuen, ez da. Ikastolak, euskaldunen fabrikak sortu ditugu, salbatuko dugu euskera. Eta esate zuen, eta konturatze zera, olak zerbait egiten duzunean, beharra, ondoren dagoen beharra oraindik handiagoa dela konturatze zera, ez da? Betetzen duzunean helburu bat konturatze zera urrengoa oraindik handiagoa dela eta urrutirago dagoela, ez da? Euskaldu ikastolak ez ziren izan nahikoak, ez da? Konprobatu dugu. Bai ezinbestekoak, baina beraiek uste zuten ikastolekin salbatuko zutela, ez da? Euskera, euskaldunen fabrikekin. Berdina esate zidaten behin mai inguru batean bost argitaletxetako buruak elkartu nituen, elkarrizketa bat egiteko bostei batera mai inguru bat egiteko, eta haiek ere esate zuten, jo, ikastola sortu zirenean eta Euskal Telebista sortu zenean, jo, orain euskalduna milaka aterako dira, milaka, herri guztitan ikastolak, hortik urtero 100 euskaldun aterako dira eta hoietanak euskal liburuak erosiko dituzte. Ezta? Orain saltzen baditugu 5000 ba ikastolen ondoren ba pentsasazu. Ezta? Ez da horrela izan, ezta? Ez da nahikoa izan. Esferak dira, esfera txiki batetik handiago batera pasatzen zera. Hori betetzen dezunean eta helburu hori eta tresna hori sortzen dituzunean konturatze zera urrengoa handiagoa dela, urrengoaren beharra, ez da? Juten zera konturatzen ze txikia zaren zenbat eta gehiago egin, gainera, ez da? Ze pareta bat pasatzen duzunean, urrengo pareta ikusten duzu, ordura arte etzen duen ikusten, ez da? Han urrutira, jo, beste pareta bat dago, eta jo, hori ere pasabarko dugu, ez da? Atzera begira, hori kontatu nahi nuen, ez da? Nik uste dut kontzientzia politiko hartatik orain behar bada kaltegarritzat ere ikusi daitekeena, ez da? Bide hori edo arriskutsua, ez da, hizkuntza batentzat ni ere ados nago horrekin, baina bueno, bide batzuk galdu egin dira. Berri batzuk behar dira. Identitatearen aldetik uste dut momentu oso ezbai handi batean gaudela, ez da? Positiboki esan da, esango nuke gure identitatea ari dela egokitzen. Eta negatiboa izan da, esango nuke ari dela diluitzen. Ez dakit zer ari den gertatzen. Jendeari inporta al zaio euskalduna izatea gaur egun.
baita Euskal Herria askatu esaten dugunean, zertarako askatu ja hori ez bada Euskal Herria izango, ez da? Lehen oso lotuak ikusten ba ziren gauza horiek, orain ez dira oso garbi ikusten. Uste dut estrategia berrien beharra, eta hori dena noski. Gasteizera etorri nintzen, orain dela bi urte, hemen ikusi dut irakasle bat, 28 hitzaldi uste dut eman dituela 10 egunetan. 28 eskola desberdinetan. Auzo guztietan ibili nintzen. Adin desberdineko umeekin, 10 egunetan. Eta handik, Zumaiara voltatzen nintzen bakoitzean, pentsatzen, Euskal Herria esaten degunean, baldakigu zer esaten nahi gean. Baldakigu zer bizualitatzen dugu Euskal Herria esaten degunean, ez da? Esate zidaten irakasle batzuk, eske nik esaten dietu mei, nik esaten dietu mei, itzegin euskeraz? Eta neri erantzun euskeraz. Neri erantzun euskeraz. Eta ikuste zen dituen irakasleak umeri euskeraz, eta umeek irakaslei erderaz. Eta konversazio guztia elebiduna. Eta ez da? Sí que no he podido hacer. Zerraiti ez dituzu egin? Pues porque no me ha dado tiempo. Baina zer? Ez da? Zezu. Eta ni pentsatzen duen, ume hori ez aldago ezinezko misio batean. Ez aldute sartu ume hori ezinezko misio batean. Ondo dago umeari eskatzea euskera zitzegito, baina zer ingo dume gaixo horrek. Zalda, Mission Impossible 6, ez da, pelikula. Zalda hori ume gaixo horrena, ez da. Ikastola hortatik ateratzen da, eta nora ateratzen da ume hori. Asko ziren Afrikatik etorriak, asko ziren Hego Ameriketatik etorriak, Europa ekialdetik, baina asko eta asko, gainera, ez batzuk ez, asko. D ereduan, B ereduan, itzegin euskeraz, itzegin neri euskeraz. Zen misiora airigea bialtzen ume hori, ze airigea eskatzen ume horri. Ertetzen da ikastolatik, etxera doanean, ze etxetara doa. Kalera doanean, ze kalera doa ume hori. Ikusten dugu euskararen erakusleio falta, erreferentzialtasun falta, pasamortu handiak, ezta? Non daude umeen unibertso hoietan, non dago euskera? Esan nahi dudana da, euskararen erreferentzialtasun galera, eta erreferentzialtasun eza, da alde batetik mundu globalak eragiten duen zerbait, hori ez dago gure alde, administrazioaren legedi eza, legeztatze eza, Andoni Egainak esatu zuen lehengo batean, behar bada, ez dugula jendea behartu behar euskaraz hitz egitera, baina bai beharra sortu, ez da? Kritikatu zutenean Gipuzkoako Foru Aldundiak enpresen kontrataziorako baldintza bezala, ba enpresa hoietan euskara kuota bat egotea, ez da? Lan hoiek berari eman ahal izateko, euki behar duen euskara hizkuntza, euskara kuota bat, ez da? Eta hor, ba, bueno, euskara erabiltzen ez duten enpresek, eta euskaldunik ez dutenak, ba, puntu gutxiago dituzte, obra hoietan konkursatu alizateko, lehiatu alizateko, ez da? Beharra sortu. Bueno, gabezia hoiet denek sortzen dute euskararen erreferentzialtasun falta, ez da? Legedi falta, ume batentza prestigioa duen guztia gazteleraz da. Zinema ez da euskeraz estrenatzen, salbuespen bat edo beste izan ezik,
umeek ikusi behar dituzte, baita gazteleraz apenas ez dakiten umeek ere, pelikula denak gazteleraz ikusi behar dituzte. Eta pelikula politenak gainera gazteleraz dira. Eta oraingo makinaria teknologiko guztia, Nintendotik eta PlayStationera, ez dago euskeraz inolako tresnarik zentzu hortan, egunkari badaukagu astelenetan ateratzen estena, astekari batzuk ditugu, telebista bat, 120 kateren artean, ba, inork aukeratzen ez duena, ez daukagu, telebistarik, zentzu horretan ez daukagu, erreferentzialtasunik gabeko telebista bat daukagu, eta horrelakoak ez da, ume hori mundu hortara doa, eta Gasteizen mundu hortara, ateratzen da egunero eskolatik, ez da. Bueno, era bat, bat egiten dut, Jonek esaten duen horrekin, ez da. Tokian tokikoa da gure momentu ontako indar nagusia. Horrez gara gutxiago, leku batzutan behar bada bai. Erdalgunea handietan igual gutxiago gara, baina aktiboa gara, presentzia dugu, referentzialtasuna dugu. Neretzat, euskera izan da bidea, eta bertso eskola izan da bizilekua. Eta euskeraren bidetik bizileku hortara iritsi naiz. Eta neri hizkuntzak eman dit leku bat munduan. Eta ni hizkuntzari gabe, nintzateke izango naizenetik apenas ezer. Euskerak ekarri nau onaino. Euskeran bizi naiz. Euskeraz bizi naiz. Tokian tokiko indarra da gurea zu txiki hoiek eta Jonek aipatu dituen zirkuitoak, ezta? Gure kasu honetan bertso eskolak. Hori nere bizitzarekin frogatu al izan dut. Ni bertsotan hasi nintzen inoiz bertso saio batera joan gabe. Inoiz bertso bat zuzenean entzun gabe. Etxean bertsolarien aipamen bat inoiz entzun gabe. Hasi nintzen bertso eskolatik zuzenean. Hasi nintzen ikastolatik. Ikastolan bertso zaharrak ikasten. Eta hainbeste gustatzen zitzaizkidan bertso zaharrak eta lehengo bertsolariak bertso eskolan hasi nintzela. Hori izan da nire bidea. Nik ere egin nun egun batean autua. Eta izango zan 11-12 urtekin. Gogoratzen naiz, oso ondo gogoratzen dut nola esan nion nera nahiari. Berak 4 urte gutxiago edukiko zituen, 7 urte. Segurazki, eta bueno, zutani euskalduna gea, eta gu euskera zitzein behar dugu. Zindugu erdera zitzein. Bestela ez gea euskaldunak. Ordura arte gaztelera hitz egiten genuen beti, etxean. Eta gize, pentsatuko zunera nahian, eta flipatuta zehiz zaite esaten, ez da? Erabaki egin nun. Ni bertso otara juten nintzen gazteleraz pentsatzen nun. Nere lehenengo saioa 11 urtekin izan zen txapelketa batian. Eskolarteko txapelketan Zumaian, Zumaiako zineman. Zagi Jonek kantatu zuen Pablo Jose Aristoren atazian urte hartan. Eta zinea beteta eta laguna jarri zizkidaten. Etzi, erakutsi eta hautsi. Eta grabatuta dago bertsoa gainera. Eta hartu nitun eta etzi eta etxi, joder. Hau zer da, hau TZTS bat denboraren roioa da, nik erderaz pentsatzen nun. Hau de bat da denbora, bestea da ez dakiz zer. Eta hortaz pentsatzen denbora pilo bat mikrofonoaren aurrian, eta azkenia, bueno,
etxera joateko esan zidaten etzi. Bota nuen. Etxera joateko esan zidaten etzi. Eta jetxin nintzen nian esan zidaten bertsozkolako bestiek. Ze hostia esan dek. Ze esan dek. Ze ba, eta nola izangoa ba. Etxera joateko esan zidatek etzi. Un imposiblia dek. Da, no, es que, naztu in naiz hor, etzi, eta naztu in naiz. Da, nik ez nekin etzi. Nereza rollo basan hori. Nik erde azpentsatzen nun. Nere txian etziran erabiltzen itzoiek. Ta gainea etzi izan biharko pasata. Zan etzi ez genuen esaten. Zta, ze gaizki pasatzen, ze ridikulo sentitzen izan. Bertsozkolako merienda batian da, ekarrizak bautzila. Ekarrizak bautzila. Ogoratzen naiz, merienda batean. Bautzila. Dios, eta nola galdetzen denik bertsozkolako merienda batean zer dan bautzila. Seguru zer bai normala da. Baratxuria, ez da? Bautzila. Eta baratxuria ere ez nekin zertzan. Zer, mabi urtekin eta ez tezu asko hitz egiten baratxuritaz. Kalean, gero, 18 eta bai, eh? Baina, gara jaietan. Baina, 12 urtekin eta ez. Eta, nire txean hori zen, ajo. Ze gaizki pasatzen duen, edo, ika hitz egite zidaten ian, eta nizukai erantzuten denei, ze gaizki pasatzen duen, zumaian. Bertsozkola izan da, nire bidea, eta nire bizileku, euskera izan da, nire bidea, eta nire bizilekua bertsozkola izan da. Horre euskaldun du naiz, eta horrek eman dit leku bat munduan, eta horrek eman dit gaur egun egiten dudan guztia egiteko uniberso bat, eta tresnak eta baliabideak, hizkuntza batek eman dit, dena eman dit. Nire bizitzan, dena eman dit. Eta horregaitik ikusten dut, gaurko gaia aipatzen denean nire bizitza, ez da. Uste dut tokian tokiko horri bukatzeko gehitu behar zaizkiola euskaraz ikastearen beharrak. Nire ustez individuo norbanakos norbanako euskalduntzearen hori inoiz sobran egongo ezena hori agonia luze bat, baino ez da. Nire ustez, euskerak behar ditu palanka handiak. Nire ustez, Euskal Herria egitetik, Euskal Herria izatera pasatzeko momentua da. Eta bestela, diluitze hortan jarraitzeko arrisku bizia ikusten dut. Ikusten dudalako Jonek detektatu dituen herri mugimendu kaleko zirkuito bizitza hori ahultzen ari den kultura bat dela, ez da? Eta oso arriskutsua litzateke gure hizkuntzaren etorkizuna horren menpeko izatea bakarrik, ez da? Euskera ez da biziko Euskal Estatu bati esker bakarrik. Ezagutzen ditugu herriak, Euskal Estatu izango direnak eta direnak hizkuntza galdu dutenak. Eta ajola hundirik etzaiena gainera ez da. Ezagutzen dugu Eskozia, hizkuntza ia desagertzear duena, baina oraintxe ba, soberanismo kuota maksimoan dagoena ez da. Ez da biziko Euskal Estatu bati esker, tokian tokiko hori gabe, zu txiki hoie gabe, baina zu txiki hoiek ere ez diet ikusten bizitza potentziala handirik bestea gabe. Nik uste dut bide gurutze horretan gaudela. Eta, bueno, Gasteizko Bertsozkola, ba, zu hoietako bat da, ez da? Eta Gasteiz eta Arabaren moduko eremuetan oraindik eta
bero handiagoa ematen duen zua da, hemengoa. Zumaian ere, emango du bere beroa eta garrantzia badu noski, baina hemen are gehiago ez da. Euskararen bizileku bat da bertso eskola, eta bizi emaile, eta hori hori nahi nuen esan, nire aldetik. Ez dakit klabatu dudan. Ez dakit, zenbat pasai nahi zen denbora ez edo gutxi egi. Ez dizut esan zenbat denbora, orduan oso ez dara zen dukan, baina bueno, gutxi gora bera ondo. Ondo, vale. Ondo. Ba, lehen bezala, mai inguru osoari, ekin baino lehen, ba, aukazu etartia orain, ba, Jonek esandakoei segida emateko. Eta zuena daitza. Seguru Jonek esan dituen gauza batzuekin zuetako bat baino gehiago identifikatuta ikusiko zala, ez? Oso impresionatuta gelditu nintzen Gasteizko giratxo horrekin. Etorri nintzen euskararen astea o ez dakit zertzan, itxasoa zan gaia eta Ternuako abenturak eta kontatzera umei. Eta impresio handia ni beti intentzio pixka batekin, ez da? Euskaldunak oso onak ginen, balearen arrantzan, eta ikusten ditun morenito guztiak eta erderaz hitz egiten zuten hoe guztiak edo zein lekutakoak zirenak itxuraz ere dana bien, ez da? Ze pozik ez da euskalduna gonena ginela, ez da? Zer, igual behar bada, hauetako askorentza lehenengo aldia da, euskalduntza eta aipatze zaiela beraien izatea, interlokuzio horretan, ez da? Eta pozo hori sentitu, ez da? Ze ona geran, ze ona ginen, ez da? Noako itxasontziak egite genitu euskaldunak, ba, munduko handienak. Eta, bien, da. Zaten, biharko euskaldunak, ez da? Uste, importantea dela identitatearen kontu hori. Bai, ba, hortik tiratu nahi nunik. Jonek ere aipatu du etorkizuneko erronketako bat, baina ez bakarra, ba, hezkuntza izango dela, ez? Ez dira izango euskalduna sortzeko fabrikark, argi daukagu, baina nik bersolaritza ematen dut zuk itzaileak eman zenituen eremu antzeko batzuetan, ba, Gasteizen, eta Gurainen, Arabako herri baita Langraitzen ere, eta ba, ezagutzen dut zuk esaten duzun perkal hori, eta asomatzen dut, bueno, irakaslego bat zamatuta eta oso kezkatuta eta frustrazio puntu batekin ba, gai horri buruz. Eta nik nahiko, ez dakit, ez diot ikusten hainbesteko bueno, gogoratzen dut gutxikia ginenan nola ibiltzen ginen, eta berdin-berdin ustut ibiltzen ginela, guk lagunekin gazteleraz egiten genuen. Baina norbaitek gure barruan azitxo bat landatu zuen. Hor egon zena geldik, ez? Hor egon zen geldik, harik eta gure kasuan bertso eskolak, beste batzuen kasuan, ba, beste zerbaitek, ba, azitxo hori, ba, ernai edo, bueno, loratzen jarri zuen arte, ez. Eta hori gertatu zen, gertatu behar zen garaian, gertatu zen, ba, errebeldia garaian, o, bo, pixkat, burua amueblatu genuen garaian, edo amueblatzen hasi ginen garaian, 17-18 urtekin hasi zen hori. Eta euskeraz egin behar duzu, ez, 12 urteko umei edo 10 urteko umei entzuten diedanean, eta neukeren ere burua ikusi dut zenbait momentutan hori esan beharrean, ez?
Pentsatzen zu, ez, ez da bere haien garaia horretarako. Ez daukate haiek errurik, ez? Ez dira, ezin diegu transmititu bez, haie direnik euskararen etorkizunaren erantzule, baino bai transmititu behar diegula euskararekiko maitasun bat, euskara barru-barrutik hor nonbait, ez, sentitzeko zera hori. Eta gero, erreferentziak eraman eskolarare bai, ez, kalean ez baldin baude, eta kalean ere eraiki. Zer egin behar dute frustrazio hori daukaten irakasleek egunerokotasunean, pentsatzen dut hori beraien kezka ere badela. Ze jarrera eraman behar dute gazteleraz haien artean hitz egiten duten ume horiekin, ez? Eta hartan ere ume euskaldunak egongo dira, baino horiek bai daudela diluituta. Nik uste dut euskera helburu jartzen degula, ez da? Askotan kanpaina afektibo masibo hauek, euskararen egun, handi hauek 100.000 lagun biltzen diren egun horiek denak, euskara da helburu, irakaskuntzan ere euskara da helburu, eta nik uste euskara bide bezala planteatu behar dela. Eta euskara bide bezala planteatuko bagenu, helburua beste zerbaitetan jarriko genuke. Eta da, euskaraz bizitzeko behar den unibertsoa sortzera. Nik uste de, nik Gasteizko bira hartan pentsatzen duen, zenbat eta zenbat milioi ari geran gastatzen urtero, milaka irakaslerekin, hezkuntza sistema honetan, 200 euskaldun sortzeko. Zertarako da hau guztia, eta hemen gastatzen dira 100 milioi haue guztiak, gero emaitza baldin bada, 1/1, 1/2 euskalduntzea. Zertarako da guztia? Zerk faiatzen du hemen? Zer, Zarauzko variantea egiteak 25 milioi euro balio du. Zer da herri batentzat funtsezko azpiegitura? Bakarra. Ezinbestekoa den bakarra herri izateko. Ez bada hizkuntza eta identitatea. Ez bada kultura. Zer da herri egite zaituna? Zein da funtsezko azpiegitura bakarra? Zenbat milioi gastatzen da azkarrago iristeko nanoteknologia eta oso ondo, bale. Baina zertarako ari gera gastatzen milaka milioi hezkuntza sistema batean, ez duena euskaldunik produzitzen, eta produzitzen baditu, basamortura bialtzen ditu. Nola ez dugu beste alde hori eraikitzen? Eta bakarrik gizarte mugimendutan eta kultur mugimendutan bakarrik oinarritzen ari gera, esan dugun zu txiki hauen bueltan. Zerbaitik ez dago arretarik helburu hortan? Ez dago, uste dugu, justifikatzen dugu, ja, euskararen alde ari gerala, hezkuntza sistema honekin, hortik ateratzen diren euskalduna basamortura milaka eta milaka bidaliz, leku guztitan, zertarako gastatzen dugu diru hori, emaitza hori izateko. Zerbait ez dugu planteatzen euskara bide bezala, eta helburua izan dadila euskaraz bizi daitezela, o bizi ahal izateko aukera, behintzat, ematea jendeari. Zerbait? Euskara helburu jartzen dugu eta ematen du administrazioak esaterako justifikatzen dutela euskararen aldeko jarrera bat, ba, hezkuntza sistema antzu hau mantenduz. Eta horrela bat, deskuidatu dezakete hortik kanpoko guztia, ez da? Ez dakit. Bixat, hori pentsatu nun Gasteizko 28 bisita horien ondoren, ez da? Zenbat irakasle, zenbat eskola, zenbat 100 eta 100 ikasle, eta ateratzen dira hemendik eta basamortura. Eta hemen gastatzen da milioi pilo bat, gastatu behar direla, eta gero ja, ba, ia bertso eskolan apuntatzen da, ze bestela, ez da, gero,
Hori, horrek zer pentsatu ematen niku. Ez dakit. Euskarak izan behar du bidea, euskaraz bizializateko. Ez du helburua izan behar zentzu horretan nire ustez. Estrategia hundietan, euskara da helburua. Ez, nire euskarak eman dit, aukera, ternuara jun eta gero liburu bat idazteko. Euskarak eman dit bidea, bertzotan egiteko. Euskarak eman dit bidea, dokumental bat egiteko. Ez ditut dokumentalak egin euskarari buruz. Edo, ez, naiz konformatu, euskaraz bizi naiz, euskaraz sortzen dut, ez da? Baina ez, eraiki dugu izugarrizko oinarri entramado bat, eta hurrengoaz, ja, salbese quien pueda, bada, ez da? Gasteizen kafean txokiaren proiektua nola dagoen? Hor nahiko saltza onda, ez da? Baina bizileku horiek behar dira. Bai. Hola, beste. Bai. Bai. Kaixo. Komentatzen aritu zaren ez zure... Egon pixat, jarri zazue mikrofonoa pixka bat urru duxea, denok. Horain hobeto. Bai. Horain bai. Bai, hori, zure emanaldi horiek, ba, bueno, pixka bat egoera eskorsa barra jarri duzu, eta, bueno, bakarri komentatzea, ba, zu egon zinen, zure karpena, pues, handia izan zela, ez da? Zaitut, zuk aipatzen dituzun ikasle guzti horiek hain urrun bizi direnak eta bizi zirenak euskaratik, ba, bueno, ezagutu zutela ba, bertsolari bat eta ternuan egon zen pertsona bat, eta asko zekiena, eta haientzat erreferentzi bat, ez da? Euskal mundutiz etorren erreferentzi bat. Eta, bueno, hori uste dut oso oso importantea dela, eh? Gero badakit horrekin ba, ez goazela oso horrun, hizkuntzaren gaitasuna ba, nahiko desastrea dela, eta nik uste dut hori hemen askotan aipatu den bezala kulturaren transmisioa ba, lehentasunezkoa dela, ez da? Ba, hizkuntza ez dute inoiz, gaitasun erabatekoa inoiz ez dute izango, ez badute ikusten horren atzean badagoela mundu bat, badagoela unibertsu bat, badagoela zerbait. Eta hori erakustea da, nik uste dut, eskolaren ba, egin beharra ez. Eta bizkat hori zen. Bai, bai. Ez oso oroitzapen ona daukat, eh? Oso oroitzapen ona daukat, baina zer pentsatu asko eman zidan. Zer nire zumaiako lagunek ez dute imaginatzen. Nolakoa den Oiana. Nolakoa den Euskal Herria, ez dakite ez. Euskal Herria pentsatzen dute dela, ba hori. Aralar, ez dakit nongo Azpeiti. Uste sortu behar dela estrukturalki, ez da? Erantzun estrukturalak ere behar direla, ezinbestekoa direla. Egoerari buelta emateko bestela resistentzia egoera batean gaude, ez da, etengabe. Etengabe, desgaste batean. Zumaian azkenengo emaitzek euskararen erabilera 108 jaitsi dela eman dute, orain dela bi aste. Esaterako. Bueno, bairu ditzen bazaizue, oain eten txiki bat egingo dugu.